Arratsaldeon, Donostiatik, Antiguako pelotalekutik. Abuztuak 18 egun ditu eta poliki gure 75. txapelketa aurreratzen ari zaigu. Igaren 29an goizeko 11etan hasiko diren finaletan esango betiko agur aurtengo txapelketa honek. Arratsalde bikaina daukagu eguraldiari dagokionean Donostian eta pilota partiduak ere apartak dira. Bai lehendabizikoa, bai bigarrena. Eta zuen gana doan seinale hau Antiguoko pelotazaleak elkarteak antolatzen eta bidaltzen dizuen hau hiru gazteri esker egiten dugu. Iñaki Etxenike, Ander Etxenike eta Manez Alkezarri esker. Hirurak gurekin izan ditugu txapelketa hau egiten. Nola, iaz, ala aurten, eta eskerrik asko, eskerrak eman beharrean gaude, zintzo eta leial lan egiten dutelako. Esan dut, gaur Arratsalde polita behar dugula izan. Gorriz, Olaetxea eta Lizeak izango ditugu, eta Urdinez berriz, Fernandez eta Abezetxea. Bakoitzaren jatorriari begiratzen balin badiogu, Josu Olaetxea Unanukoa da, Nafarra, Lizeaga Astigarragakoa, naiz eta Mundarro eskolan dabilen, Urdinak, Germaiortik Jorge Fernandez etorri zaigu, eta goizuetatik Antxon Abezetxea. Txapelketa gutxi izan dira goizuetako pelotaririk gabe, eta aurten ere badugu eta ordezkari ona gainera Antxon Abezetxea joan den partiduan hainbeste gustatu zitzaiguna. Norbaitek galde dezake zer dago gaurko honetan jokuan. Ba, bi aukera dauzkagu. Lehen da bizikoan ez dago ezertxo ere jokuan. Bi bikoteak Olaetxea Lizeaga eta Fernandez eta Apezetxea txailkaturi daudelako finalerdietarako. Beraz, hilaren 25 eta 26 finalerdietan hauek ere izango ditugu. Gogoan dut, iazko partidarik oberenetako bat baldintza hauetan jokatu zela. Hau da, ezertxo ere zegoen jokuan, baina finala izango bali bezala saia duziren lau pelotariak, eta behar bada, iazko txapelketari zegokion partidurik oberena urase izan zen. Gaur ere horrelako zerbait espero dugu. Egin dezagun historia bizka bat. Olaetxea eta Lizeaga oso bikote sendoa osatu zutena lehendabiziko partiduan, eta norbait azpimarratzekotan eta Olaetxeari ezertxo ere kendu gabe, Lizeaga egingo genuke, ze partidu serioa, partidu handia jokatu baitzuen Astigarragakoak. Bigarrenean ere, norbait azpimarratzekotan eta Fernandezen lana ez genuke gutxietsi nahi, Apezetxea nabarmenduko genuke, beste guztien gainetik koska bat gorako dagoelako goizuetako pelotaria eta umore ona elkartean dabilena. Lauak orde hortzat dituzu aurrean, txaloak izango dira eurentzat, eta Inigo Bianak guztien aurkezpena egingo du eta isilik geratuko naiz une batez. Bosaren jardunaldi da, Antiguoko pilota txapelketaren bosaren jardunaldi honetara. Bueno, aste hau oso erabaki horra da, gaur ateako, bueno, aste honetan ateako diet, urrengo aste jokatuko duenak finalerdietan, beraz, ba, tensioa hau da partidutan, aste honetan. Eta, bueno, jakin, ez dakit ferentzako, YouTube-en ematen ari garela partiduak, zuzenean, Antiguoko pilota zaleo kanaletikan. Eta baita ere, gero bertan geratzen dira partiduak nahi ditunak ikusteko. Como ya sabéis, estamos siendo muy estrictos con el tema del protocolo, por el tema del coronavirus. Entonces, bueno, os voy a recalcar unas pautas que quiero recalcar que se tienen que cumplir.
En primer lugar, la mascarilla. Debemos tener todos arriba porque la tenemos que tener. Y para eso sí que bueno, hemos prohibido tanto comer como beber. Es importante que lo cumplamos todos. Insisto, vamos a tener bien la mascarilla. Por otro lado, os recalco que limpiéis las manos con el gel hidroalcohólico que está en la entrada del frontón. Y bueno, ahí podéis ver en los asientos como pone EF. Ahí no os podéis sentar, tenéis que guardar la distancia de seguridad. Y como podéis ver, hay una entrada y una salida en el frontón. Por favor, la entrada está por el rebote y la salida por el frontis. Por favor, vamos a respetar esa, la entrada y salida. Bueno, bestalde, gero zozketa egingo dugu, zozketa inurrieta robotien zozketa egingo dugu, partidu eta partidu. Eta, como decía Euskera, vamos a dar un sorteo de los vinos, de una caja de vinos de Iurrieta, entre el partido de promesas y el partido de... Eta, bueno, baya orain bai, atxaleko protagonista aurkeztuko dizkizue. Alde batetik epailea. Alde batetik, Mikel Arroyo, egongo da. Eta hartzeko epaile bezala, Mikel Txoperena. Eta horren pilotariak, promesa maian, aurrelarie, hogei urte, gorriz, unanitik dator, Iruzkungo klubekoa, bera da, Josu Olaetxea. Bere bikotea, Astigarra batik dator, 16 urte ditu, Mundarro klubekoa da, eta bera da, Ekain Lizeaga. Eta aurkariak urdinez, aurrelaria Fuenmayoretik, 17 urterekin, Club San Juanetik, Jorge Fernández. Eta bere atzelaria, 19 urte dauzke, Goizuetatik dator, Umoreona klubetik, bera da, Antoan Apezetxea. Bueno, disfruta de partidas, gazortean dago pelotariek. Bueno, aurkezpenak egin da, txampona botako dute, eta urdin dala usten dut, urrutu semar geratzen zaigu emendik eta, nahiz da fronte txikia izan, eta Fernandez izango da zakea egiten, lehenengo zakea egiten, zaiatuko dut. Pelota aukiratu daugate, ez da inolako zalantzarik, aterdi hortatik, bueno, pelota partiduak askoz biziago baten direla iruditzen zaigu eta nahiko xuxen betetzen da erregela arabori antiguoko pelotalekua. Bueno, pelota horrein Lizeagak dauka eta Fernandez, denek? Zuenei hortik etorri eta ikus ezagun 17 urte dituen pelotaria. Hortxe. Antxonek atzera, ezkerrez Lizeaga. Antxonek bizi. Iloan Fernandezek, Zabalean Fernandezek. Ekarri Lizeagak, bolea sartuko da dinamiko elektria. Lizeagak. Fernandezek. Partido. Lehen zakea Fernandez egin du eta orain Olaetxeak bere pelota hartu nahi du eta zakea egitera da. Zakea egitera. Bat. Eta zenbaki
argitu dio abezitzeari. Gauziak, eta atera du. Estatuz leizea da. Antone goti galeaz, izan peleta arreza. Zabale da gauziak. Zabaletik arri jarrak. Eta hile zidi horre xerrali. Eta... Uts! Eta... Uts! Horria garrutu. Eta horria garrutu. Hende azte etorri da, gaur ere, antiguoko fronteira, eta egun da berrogei karrega da negaturitako denego kopurua, eta kampuan, eratu da, zenbi, parezi zenbait, espera jamba ere. Ba, irugarrin tanto jatate, antzen, alaitxea, errandezu, alaitxea, errandezu, izan garritzak, ezkerrez. Zabalera, olaitxeak, eta olaitxeak, eta olaitxeak orain, atzera, ezkero sartuko da, entzion? Uts egin du eta etxen dira olaitxeak, eta urdinen lehen da bizit kontua horrelase guanda. Bat eta bi, bat eta bi. Berez partiu bolita ikusi beharko genuke, de... Baina ondiko pelotaria direlako, eta horreka parte urrengo fazera. Fazera jokatzeko nola zaitaturi dauden, bueno, ba, partiu polit bat egin beharko lukete, eta nolako prezioi gabe. Horrengo zaitu ahatera, duzea gait, horrengo zait, ahatera hola etxea, ahatuan entzai. Oso berkian zan egotik gara. Duzea gait, ahatera, ezkeri zekarriko duen konek, Bizea garritu, amazei urte. Eta bat eta laro eta marrentzak bat da, aziarrako mutilean. Zalantza handiarekin eta gozatzuk ari da gaur ere. Gaur ere, egin da biziko partidu gara ere, eritxe egin baizua. Olatxea. Antxean. Ezker ez zartu, ez ezker balita jo eta ezkirik. Bizea da. Antxean, bizi bizi. Palanca, atxela di, kantua da, orain arte. Ahatxera dizea da, bati gali esantzunek eta tanto, eta tanto. Iri eta bat. Iri eta bat. Bueno, zaiatzen gerak gozak duxen egiten, udaltzainak aurreko azten izan genituen hemen, gaur ere etorri zaizkigu protokoloak betetzen ari eta gera ustez zaila zekera eta partitua aurrerako olatxea, antxan duzea da antxan duzea da eta duzea da Tanto, gau eta bat. Bueno, aurreko partiduan asko gustatu zitzaiguen Liceaga, eta gaur ere bide berbera dara ma. Oso guztagarri dute. Zara bendiak hor nahi gabe elkarri zerren bezuka Liceaga. Anton, atzera. Bizea da. Antxon. Atzerango bizea da. Eki bolean edertu gara entzuna da. Hora izea. Bosta gura antzuna. Eta bosta bat. Bosta bat. Eta iraua dira. Aldizio. Aldizio. Bosta bat aukago pelota partitua. Eta ez dago ezer esaturi. Aldi xamarra da aldea. Baina partidua hasi baino ez da egin. Ola etxe, unareko beletari. Jos, hogei urte. Errandu etxe. Ola. Ahatzera. Ola etxe. Eharri emazte berzera unareko. Ezkerre. Azti gara.
esta hain dotorea, baina eskorez ere eraman egiten du eta inoiz ez du interrogatzen pelotarik azierako botai hau. Eraman gotze du hau, eraman ez, ez zailo, posible izan, bi eta bost. Zerrendezek atzera botari botana izan du eta lortu ere bai, boleaz hile da bizikoan sartu gari zeaga eta eramaterik ez. Bi eta bost. Pelota aldaketa. Fernandezek Jorge Gartzitu berea. Eta hortxe, eskuetan gozatu. Badu. Tanto. Iru eta bost. Lehen da biziko tantoa. Sakez. Egin. Iru eta bost. Bost eta bateko alde hori aldizko eri kentitzegu eta iru eta bostetua hobedo datorki eruzuek partidua eskerrez ez eskerrez olaitzea kozakaitz izan duten antean eta ez gara orain gobertan baiko zatu du biten ezatu ere Fernandez epiparetak, ekarri golaitxeak, eta zapatera botatu errio xarrak, zei eta iru. Kusi, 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 kusi. Horan, eta txapapera, txapapera, txapapera. Bantzaigu, hor txedokotzu errepikapena. Gure logoarekin, egindakoa. Egileari, egilei, eskerrik asko. Olaetxea, zei eta iru. Antion. Leizeaga. Antion. Dogaz, gezureko. Sasoio. Aziarako. Oso joku bolita bien artean. Zabalera. Aztigarako ari. Mozu egin. Olaetxeak ezkarrez. Arro, jaso gureko. Leiteaga, oso ondo, ari da gara. Aurten eta berketako musikik azena. Dejada politia. Tanto ikusten du, ikusten du. Eta ikusten du eta egin ere bai. Gazti eta iu. Bera, errepika bina. Biparita eta beira, zerra egin duen, azelari luzea. Eta luzea bai besoz. Luzea bai jokuz eta luzea bai soñez ere. Zazpi eta iru, gorriak aurretik. Unanuko Josu Olaetxea eta Astigarrako Ekain Biziagak osatzen duen bikoa hartu du hemen markagailu aurretik. Horrendik ere esperantzaz, nola txiko dute bada partidua hasi besterik egin ez da honetan. Iru eta zazpi, eta Olaetxea eta Lizeak aurretik urdinak atzetik. Sakea egiten Olaetxe izango da. Bueno, ikus ezango. Olaetxea. Ante. Lizeak. Olaetxea, hanke, Olaetxeak moztu eta lortu, molia egarra zaparenean hortxe igortu du eta zortzi eta iru, zortzi eta iru. Josu izango da berriz ere, zake egiten hortxe duzuen. Botiboleaz ekarri dizuetak bat, zabalera jesu, Lizeagak ezkerrez, atzera baino ez du izartuko da Antion, atzera Antion ez, ekain, atzera jesu Olaetxeak, boleaz dizuetak bat, bere izango da atzetik orain, botera jokatzen,
Luzeri ezkerrez. Olaitxe ernaztu. Dominatuta. Eta ekarri gala ere. Olaitxeak ere. Luzeriak arrimatu. Ondo. Gogo ondi zari da. Lekuan bezala zari gogotzi ari da. Anton. Baina zaigo horre dauka atziko kuadro horietan. Leiteaga, Fernandez Zapagaia, Olaitxeak ezkerre. Antonek Zabalera eta Zerra motiboreaz, eraman. Oso biparita politiak Fernandezek, atzera Antonek, Airez, Azigarrakoak, ondia baita, osta-osta ekarri. Tanto partida dijo, atzera Antonek, zaila da pelota hori, ekarri Luzeriak, perdón, zekatzera, Luzeriak ezkerrez, moldatu egiten da ezkerrez ere, moldatu egiten da ezkerrez. Horrein ezkerrez hartuko da, perdón bezintzat, tokoan diparretak, bere buru da zaldu, atzera Olaitxeak, eta tanto izan diteke, Antonek meritu ondi zekarri du pelota hori. Zabalean Olaitxeak, perdón bezintzat erantzun, Zabalera berriz ere Olaitxeak, ezkerrez inanduko aritza biparitak, eta kanpora joan zaio. Kanpora joan zaio, lau eta zortzi. Ez du zuberizko bukara izan, baina jendeak ez dimatun du, ikus ikusi. Kanpora, hor txerrik abena. Horita, jendeak guztua pasatzen ari da, lau eta zortzi, eta Antonek horkeri esaten dugu, venga, ea moten. Que mayor que pelotaría saque egiten. Hortxe. Ezker parita jo, estudiz, barri xamar, leizea da. Kolaitxe eta oso zabale da. Atzera horren goleaz kolaitxeak eta leizea garrintzat. Antzen. Abezitzaren pelota hori. Asko guatzen ari dira, serioz guatzen ari dira, berreketa guztirekin, eta partidu guztagarria egin, jendea ondo pasatzen ari dira. Eta esan dut, gaur ez da duela zertxe eren jokoan, biak pasatabai daute. Atzera Leizeagak, ezkera idez, goizuetako atroko zaila baina bikainek ari antena. Atzera goizuetakoa, barkatu azigarrakoa, eta kanpora joan zailan, bantu honetan, Begoratzi eta lau, beratzi eta lau, pelota guztiak ikartzea zaila da, eta Antonek pelota hori Zabalera joan da, eta partiduak atxedena eskatzen du, atxedena eskatzen die pelotariei, elkarren artean iritzi trukaketa egiteko, eta zintzurra bostitzeko, eta pixka bat non dauden eta nora joan nahi duten nena ikusteko, eta hemen txai daude, gure aurrean. Leizeak agaztea, zugarria da, eh? Amasei urterekin, ze heldutasuna erakusten ari den, frontoian, lehenkoan, harrigarri egintzitzaigu. Eta gaur ere, hori seberdera gertatzen ari zaigu. Asko jogatzen ari da. Oraindik ezagio zer gertatuko den partidua. Bederatzi eta lau dagoelako, baina jokatu, gogoti jokatzen ari dira lauak, eta azpimarratu, Leizeaga egingo nuke. Naiz eta Olaitxeak laguntza ona eskaini dio. Berriz ere pelotaria frontoira. Frontoira. Bederatzi eta lau, pilota aldaketa egin nahi du Fernandezek. Eta esango die, ze pelota da. Antoni kontatu dio eta denak konforme daude. Hortxe, ateratzen Olaitxe. Antonetzak. Luzeriak atzera. Tanto, ez ekarri ingo dugu Antonek. Oi, bai, motu olea. Mostu Olaitxeak. Ezkerrez Antonek. Utsa egin du eta utsa egin du Olaitxeak eta handiagoa egin du orain ditere Fernandezek. Amar eta lau pelota partidua. Bueno, ezken nuke partiduak kolorea galtzeri nahi,
Zaki ateratu eraikiak, Antionek ezkerrez, eta Txapatera ezker airez Txapatera botatu Olaitxeak. Bost eta amar momentu honetan partida. Bueno, pelota aldaketa. Bueno, berez Olaitxeak ez Jorge pelota eman dio, berez ez lioke eman behar hori baita nengo araua, eta Fernandez izango da bere sakea egitea. Alteratu. Luzea, gondo, inderso. Antonek atzera. Luzea, gondo, zailu. Antonek ere gozatu du, ezker palitako, eskubiz, golea. Altera, Antonek. Zagarro nabezela, eldu nahi izaten dute tanto hau gure. Eta orkontz ari dira. Antonek, ai, bere bidea saldu du. Atzera Olaitxeak eta Olaitxeak txapapera 6 eta 10 eta horretik ere ikuskizun dago hemen partidua zelan zelera ez da inolako beldurrik hori izateko partidua jokatzeko da horren dira Jorge, herri esar ezakia direten Zabalera Bizeagak, Antonezak, gozatuz, ezkerri zartu beharko dugu. Aztigarrako, eta zartu bere, Fernandezek, ahi, entregatu egin dugu. Eta Zabalera moztu Olaitxeak, eta 11. Tantua egin du. 11:06 markagailua momentu honetan. Hasieratik hartu dute euren alde aurrerapen hori, eta ez diote uko egin nahi. 5:01 egon dira, eta 11:06 momentuetan. Fernandezek erantzun goleaz. Atzera Luzeagak, Antxon goleaz atzetik, atzera Inanoko pelotariak, Antxon Zabalera, Luzeagaren txota hau, atzera Antxonek, boti goleaz ondo, eta zan pelota erreza. Atzera berriz Olaitxeak. Boleaz, Antonek. Ahatzean ikusten dute partidua gorriek eta hor jokatzen ari dira. Txokora orain Olaitxeak eta tanto. Tanto, 12:06. 12:06. Eta ez dago. Gorriek ez dute. Arerioa korbitzaren nahi eta ibilian. Horri eusten, alde horri eusten ari zaizkio. Olaitxea. Josu, sakea egiteko prest. Hortxe. Antonetzak. Erdi-erdian. Leizeagat. Ezkerrera. Oso zabalera Antoni. Olaitxeak atzera. Ezkerrez Antoni. Luzeaga gozatuz. Luzeaga, dominatzaile. Bizkarra eragusten ari zaio gaizuetakoari. Moztu egiten du azigarrakoak eta tanto. 13:06. Ez da gizema lortu dituen, baina ja irulautanto baditu ekain Luzeagak egindakoak. 13:06. Bueno. Olaitxea. Botiboreaz, ondo Antonek. Ezkerrez, Olaitxeak, eta Zabaletik ekarri Fernandezek, eta tanto egindu Olaitxeak orain arte nagusitasuna markailuan ere bai. Eta nahiko begien biztakoa da. 13:06. Eta ez dago zer esanik. Josu sakea egiten.
Hortxe. Fernandez. Lizeaga. Gaizki sartu da, ezker paleta jo, da, eskubira etorri zaio. Antonek ondo erantzu dio, bikain orain gontan Lizeaga, ezker Antonek. Hora etxeak, eskubitik, ahatzera, aurrean ez dago jokurik. Eta hortxe buskatu nahi dute partidua, eta hora etxeak amabostgarrena egin du. Amabost eta sei, amabost eta sei, alde ondia da hori. Horrein bai, mirari bat beharko genuke. Txapela. Azpikoz gain ikusteko. Hortxe sak egiten hola etxea. Hola etxeak. Zabatera bota du. Eta... Ikuste... Intensidea bizka falta zaiola partiduari. Erabakita dagoelako batetik eta bestetik nagusitasuna, gorrien nagusitasuna legia oso nabarmena delako. Dena den, urrengo sakea ateratzen, urdinak izango ditugu. Urdinak izango ditugu Fernandez, Fuenmayorkoa, eta goizutako Antxon Apezetxea. Zazpi eta amabos daukako pelota partidua. Zer esan Antiguoko txapelketa hau ikustera etortzen da jendeaz, ba guztietan esateko frontoira, ba frontoiak har dezaken jende kopuruz bete zaigula. Gaur jendea 150 baino gehiago etorri dira, ikusle, eta etxera itzuli behar izan dute, batez ere berandu etorri diranak. Ez dago 140 persona baino gehiago sartzerik Antiguo pelotaleku hontan, eta protokolo hori, arau hori, lege hori bete egin nahi da. Fernandez sakea egiteko. Zazpi eta amabost. Hortxe. Ezker sartuko da Bizeaga. Atzera, oraixeak. APSSA zigortzen. Oso ondo Lizeaga. Goiko kuadro du eta zanba-zanba pelotari emanez, atzera, bai oraintxere. Bolea zederki Antonek. Oraintxeaga atzera, Anton aire ezkerra esartzen da. Lizeaga atzera, erdian ala ere, pelota atzegin ona Anton entzat. Lizeagak gora. Noizbait galdu behar, ba, noizbait galdu behar. Tantoak ere egin du, egin ditu. Eta aldian behin eskua luzatzen denean hain da berezia frontu jau aldian behin tantoren agaldu beharra. Fernandezek atera du, boleaz hola etxeak, Lizeaga gozauza ekarri, berriz bera sartuko da eta atzera pelota boka, Antxonek atzera, erdi erdian, pelota hona eskubiz jotzeko, gozatzeko. Ezkerrez Fernandezek. Ekain. Antxon. Ekain. Atzera. Ezker palita jo, eskubi sartuko da Antxon. Gora eta oso gora. 16-8. Jo beharrak. Orgoiko Arbiar Masariak dantzan ipitzen ditu, baina tantoa beste entzat izan hori da. 18 barkatu. 16-8. 16-8. Pelota aldaketa eta oraetxeak bere begikoa hartu du eta badoa sake egitera. Hortxe duzu. Ezkerraide Fernandez, oraetxearentzat, txokoan sartu du, Fernandez ekarri, atzera oraetxeak, boleaz Antonek, atzera Lizeagak, Zabaletik Josu Betza, biparetak egiten ditu, eta oso bolita, oso kante bolita, 17-8. 17-8. Partiduari zerbait falta zaio, berotasuna falta zaio, jarraipena, baina tanta politak ere ikusten ari gira. Hora etxezak egiten, boleaz,
Errioxarra, Zabalera Lizeak, eta bera ez du xamar txokotik, hain ez du ekartzerik izan. Bederatzi eta amazazpi, bederatzi eta amazazpi urdinek egiko dute pilotautaketa. Hortxe, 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 Antxonek ez du inolako zalantzarik izan, eta Fernandiz eman dio. Bederatzi eta amazazpi, hortxe, zuen maiorkoa. Astigarragakoak erantzun. Antxon ezkerrez, Zabalera oso, oso Zabalera, 18 eta 9. Orain bai, Kris Krask partidua puskatu zaigula. Miraria izango litzateke, honi, jira ematea. Frontoia partiduari oso gerritik heldu beharko litzaioke, hori egin behar izan da, honi izan da. Lizega. Zabalean bota, eta oso boleta. Tantua ikusten du. Ez da jotzaile bakarra. Ez da jotzaile ikutza. Txulua ikusten du benean, eta egia da aukera nabarmena zela oraingoa. Oso ondo jokatu eta tantua. Bueno, berriz ere goa. 19 eta 9. Antxon ezkerrez. Eta indiziaka. Antxon, Mostuz, Josu Laitxeak, Bikain, Antxon ezkerrez, ondo, Zabalera Olaitxeak, Fernandezek dejadatxo Zabalean, biak gortzen ahaztu dira, jarriko dut du, bike bai bona izan da, ai, ez ez epailek ez ez izan dute, baina saiatu, gogotu saiatu da Ekain gaztea, 16 urte izan bezala, eta eraman, eraman, txapada gaizte txamar bortatu zaio lauren kontan, erderaz txismosa edo izan da, esaten zaio eta gaur horloxe bortatu da. 10 eta 19. Ekainek izerdi arrastu utzi du pilotalekuaren erdian, eta Mikel Txoperena epaileak lehortzeko eskatu die, hemengo intendentzia osatzen dutenei zerdia gogotik, mopa pasatzen ari dira eta pixka kostatzen, baina seitun lehortuko da hori, eta nik uste jokatzeko moduan epaileak, bai ezko ematen baldin badu baina bain, bai ez, Mikelek lehortu dela eta jokatzeko moduan, eta 10 urdinek, 19 gorriek, Fernandezak ateratzen. Lasai, lasai, Lizeak ekarri, Zabaleta Fernandezek ezkerrez, Boleaz Olaitxeak, berdi, aurrelarien jokuetago, atzera ezkerrez Antxonek, pelota gozoa Lizeak garintzak. Diken, gozaldiz. Antxonek ere bai, ezker palitako, esku izartuko da, azigarrakoa, eta rebotera, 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 ez Antxonek ekarri. Biparitak oso oso politak, Olaitxeak, ekarri Alaire Fernandezek, aurrean oso politia, eta orain argi tanto horik onena zalantzarik gabe. Oso tanto politia, bukero nizate molina du, txalo asko izango da hemen. Txalo asko izango da, ze asko jokotzen ari dira. Oso politia, jo. Lizeaga, zen bat gustatzen ari zaigun, gaur ere. Atzera, gozatuz. Palanka hundia dago, besoietan. Bikain. Antxonek erki moztu. Ies egiten die pelotak. Olaitxeari tanto izango da eta tanto da. Fernandezek atzera bota du. Errebotera. 11 eta 19. Jendeak tantuaren ederra txalotu du. Izan ere lau pelotariak gauza ikusgarriak erakutsi dizkigute eta. Bueno, Errioxarra, Fuenmaiorko mutila, 17 urte gazte. Gazte eta harin, kiloz ere ez da gehiagi izko mutila eta. Lizeagak, iese, egin pelota horrek, Fernandezek atzera, ezkerrez Lizeagak, oso Zabalera, Antxonek Zabaletik,
Izegari bote motza edo egin dio. Antxon dobi natzen eta egin. Baina ez dio amore ematen. Leizeaga. Antxon, Leizeaga ezkarrez. Antxon. Mostu Leizeaga. Azera zaren Leizeaga. Oren bere gudu saldu Fernandezek. Hala ere, tanto egingo du, bai, bera. Zepoan harrapatu du Olaetxea, eta amabi eta emeretzi, errepikabena duzu hori xe, eta Olaetxeak ekartzerik ez. Ekartzerik ez, oso edurki, errepikabena guzti. Atsegin handiz lan egiten da, horrelako bitartekoa daudenean, da horrela saigirak gure. Adugun egiten, amabi eta emeretzi. Tanto mordoska bat egin behar, baina pizka bat markailu itxuratzeko besterik ezean. Antxon, abezetxea. Leizeaga. Antxon, Olaetxea, Zabalera, Antxonek, Mostu Antxonek. Olaetxeak, Zabalera, eta Zabaletu Zabalera, Olaetxeak. Orain, ai, ondi xamara, berandu ibilita, Leizeaga, amairu eta emeretzi. Bueno, bost tanto segida, eta ondia da, ja, zerbait berotzen zaigun. Ondo letorkio, ke partiduari hori, berotasun puntu hori, Gaur egia esan oso giro ederra daukagu, antiguko pelotalekuan, biharko egundokoak esan dizkigute, iragarpen oso zorrotza egin digute, erabat beru izango dara esan ez Donostia aldean, bueno, eguradi kontua gutxi, giro kontua gutxi, da gatozen partidura. Biparitak Fernandezek, Olaetxeak erantzun, abezitxeak ere bai, atzera Leizeagak, Ezkerra zelota zailan, bikain dotore zartu da zuzuitakoa, atzera Fernandezek, oi, ze bota duen, Leizeagak, aurrean dago tantoa momentu da, olasean da giltza, ai, baina merezi zuen, guker txala jobean dugu, ze errepikabena ikusiko duzue, hortxe, beira, ze gauz politak egin dituzen, eta lastima, Zabalera joan da, baina tanto politia izan da. Amalau eta emeretzi. Profesionalitan, badatorrela esaten da, ikuste, afizionatuetan ere, gaur behintzat, gustatuko litzaiguke, hori kontatu balizatea. Badatorrela, berdinketa besteak beste, edo inguratzea gutxienez. Amalau eta emeretzi, Amalago eta emeretzi, eta zeitanto segidan. Emeretzi eta bederatzi eukitugu, emeretzi eta bederatzi eukitugu partidua, eta, bueno, berriz ere, hemen, labea gori-gori ez dugu esango jarri denik, baina gutxienez berotzen ari dela, begien biztakoa da. Atxeden hartu dute, bidezkoa zen atxeden une hori, ze tanto oso gorra izan baita, eta Fuenmayorko Jorge Fernandez, 17 urteko gazte hau, sake egiten. Hortxe duzue. Ezkerrez hartuko da Leizeaga, eta amabost eta emeretzi badatorrela, ez dakit etorriko da, baina egia da, gero eta urbilago dagoela bakoitzaren tanto sorta. Amabost eta emeretzi, Fernandez, Olaetxea, atzera, Zabaletik Leizeagak ekarri, Antxonek, ikuste, gutxinez, itxaropena berriz ere
etorri zaiela. Ola etxeak, Fernandezentzat. Pelota ederra moztu, baina ondo erantzun, ola etxeak. Antonek atzera erdian utzi dio, Lizeagari, gozatuz, gozatuz. Ola etxeak, tanto, ola etxeak, tanto. Fernandez hartu da, eta bote azkarrean eraman nahi zuen pelota hori. Bote azkarrean eraman nahi zuen pelota hori, eta ezin du eraman izan. Eta hogei eta ama bost. Bueno, baina aurrera penalean esan bezala, seitanto egin dituzte segidan, urdinek, eta ikus dezagun. Zake egiten olaitzea, Fernandez ekarri, Leizeaga gatzera, bolea sartuko da goizuetakoa, baina ekartzerik ez, hogeita bat eta ama bost, hogeita bat eta ama bost. Bueno, orain bai, orain gauza erabat alde batera jarri da, eta Josu Olaetxe zake egiten, Fernandezek, Olaetxeak, Fernandezek, Leizea garintzat. Atzera, bolia sartuko dago izudetakoa, ekarri, Olaetxearentzat. Atzera, ezkerra idez, Antxonek, Lizeagak ezkerrez. Indarra gutxien ez eman diota, abiedura ere bai, Antxonek ezkerrez. Zabazabaletik, Leizeagak, pelota zaila Antxonentzat, eta oi, ze pelota zaila eraman duen. Aurtengo zailena zeuro asko. Aurrean dago orain jokua, atzera botatu Olaetxeak, ekarri Antxonek, Zabalera erdian utzi du Olaetxea, Fernandezek eraman, Lizea jo, ezkerrean Fernandezek, Antxonek atzera, tanto luzea, gogorra hau ere, atzeen hartzeko moukua, hogeita bigarretatu aregin atzeen luzea, eta eaik zer egiten duen horrein biparetak, eta tanto, eta oso kontra polita, ai Antxon, ai Antxon, ai Antxon. Hogeita bi eta ama bost, gorrien aldekoa, Olaetxea eta Lizeagak irabazitute, eta jendeak txalotu egindu, lau pelotarien alegina. Eta esaten dugun bezala, beti bezala, hemen, ardo zozketa egiten dugu, eta inurri eta ardo bikainaren kaxa eramango du norbaitek etxera. Fernandez izan da pelota nezezik. Bueno, guk ere hartu dugu, baino ez dugu inolako sorterik izan. Atxeden tarte txiki-txiki batekin, eta ea Olaetxea elkarrizketatzeko aukera egiten dudan. Tarte txiki-txiki batekin godegu.
markagailuak oso garbi dio. Olaitzeak eta Lizeakak 22, Arerioek 15, emaitza ona. Ba, ez da, bueno, ba, hasieratik nahiko ongi hasi gata, ba, tarte politika hartu dugu, eta hori ustea, ba, nahiko izen da emaitza lortzeko. Zer moduzko joku eskaintzen ari zerate? Bueno, ba, nik esango nuke, utz bastante intutela, ez aurri hortan, ba, bai, utz bastante hori, eta gero ekoain, ba, oso ongi hartu da. Eman pilota gutxi galdu eta kubritzen, eta, bueno, irabazi dut azoko zik. Asko jokatutako atzea zu hemen frontoi honetan? Ez, hau hirugarren partidua, lehengo urtien bat eta... Zer iruitzen zaizu, zer iruitzen? Ba, oso polita ez da, ba, joku bau bai, asko gustatzen egit eta bai, akogedoria oso. Bai. Zapen usaila igiz sentitu aldu aurten, Josuk? Bueno, horrein nik txapen ez dut pensatu ez da, partidoz partidua, ba, alde nobekina jokatzea eta, bueno, ja semifinal eta behira, ba, haber partidua polipetitzeko gara. Partiduak ikusten ari altzera? Bai, bai, jarretzen ditut, alduan ean bintzat, bai. Eta zein ikusten duzu, ez dakit, arerio, kontrario gogorrena? Baten izuke jakin gozaten, bi hiru hor daude, nahiko gorrak, adibidez gaurko pareja eta gero beste grupan de behi. Ba, hiru pareja oso gora da, beha, bueno, ba, batez ere nik uste zango nukera bi. Bueno, unanu aldean pozik hartuko zuten gaurko garaipena. Bai, ala hartuko zuten, espero gintzat. Ezkerrik asko, Josu, ondo joan. Bueno, horrela sebukatu da lehen da biziko partidua eta esan bezala gorriena izan da Olaetxea eta Lizeagak 22, Fernandez eta Bezetxeak 15, berriro ere atzen aldi tiki-tiki bat, eta gaurko partidu nagusia kontatu ahal izango dizuegu Gorriz, Elola eta Sarasa, Urdinez, Murua eta Aldabe. Laizter arte.
Agurterdi berriz ere antiguotik. Lehen da biziko partiduan gauzak argi eta garbi zeuden urrengo faseri begira. Orain kontan, orain bai, gauzak jokatzen dira. Dena den Elola eta Sarasa partidu bat irabazita daude eta gaur irabaziz gero noski urrengo fasean daude. Eta hogeita tanto edo gehiago egin, era hortan ere sailkaturik egongo lirateke. Muruak eta aldabek, oie bai, derrigorrez irabazi beharra daukate. Zerbait nahi izan ezkero, eta gero horrez aparte markagoari emerezitan zuda horrako gozak, baina ezinbestekoa zaien gaur irabazi beharra. Aurrera Tolosako bere horreka bat urte ditu, eta bera da, Iñaki Elola. Zer egitea, elkagurik dato, buruzgain klubekoa da, horreka bat urte ditu, eta da, Josela Sarasa. Eta bera, Iñaki Elola, Javier Andre Rudua. Eta zela bilanera bilinko gana berrekin, hogeita bat urte ditu, igantzikoa da, Iñeako Oberena klubekoa, bera da, Josea Aldaio. Eta zorte bat urte gara bilen, eta diskutatu partida. Bueno, aurkezpenak egin ditugu. Eta berriro ere urdin, arratsalde urdina da, lehen da biziko partiduan ere horrela segertatu da, eta orain ere bai. Bidanitik Iñaki Elola, Eltzaburutik Joseba Sarasa, ez naiz izan zaharra Eltzaburun, lehengo asteburuan, eta frontoi txikia dute, baina oso polita, eta argazkirin bat ere ateran joan, eta ondo pasatu nuen Eltzaburu inguruan. Arrasatekoa murua, 19 urte, ezaguna, berasak egiten, eta igantziko aldari izango du atzelari. Atera duzak. Urdinek ezinbestekoa dute irabaztea. Atzera aldabe. Sarasa. Aldabe. Ondo, Sarasa, Elolak atzera, aldabe. Sarasa, ezkerra, kegi egiko estatu gabe. Eraman besterik ez, aldabe. Sekuan eguak, aldabe nintzago, eta erain. Sarasa, oi, oso moz geratu da. Sarasaren pelota hori eta bat eta utz. Ez dut uste, euren buruti pasaz denik hori. Tanto izan zitekeen, baina. Elola Sarasak gorriak bat. Buruak eta aldabek utz. Aldabe. Elola. Eta tanto momentu honetan bi eta utz. Aldabek, nik uste gaur jokatzen den pilota modean, aldabek hori eman behar zuen. Igantziko mutilako bita lau edutasuna dauka maila honetan jokatzeko, eta hori eraman egin behar zuen derrigorrez. Elola. Murua. Aldabe.
Sarasan, Zabalera Anderrek, atzera elola. Sartu egin zaio Josebari. Atzera elola, Joseba Geraman, ez du gehiagiri gafaltu bidanikoak, bidantzikoak atzera, ezkerrez eltzaburukoa, enetxe Josea, barkatu. Kaso eta bai, Joseba, bi atzelaria dituko gaur Joseba, Zabalera Elodak, Eraman Anderrek, Zarazak jo, atzera moduak, eta tanto. Bat eta bi. Ezker sartu da Joseba Zaraza, eta eramaterik ez. Zarazak asko urte asko jokatu du hemen Antiguon, hogeita la urtetan dago momentuntan, azkenek urte izango du beraz. Bueno, hasi dira jokatzen. Anderrek Zabalera. Ezkerre Elodak. Gozatuta Aldabe. Eraman bitan Zarazak. Atzer Aldabe. Bikaina Anderrentzak. Ezkerrez Zarazak. Aldaberentzak. Aldabe bikaina. Atzera, atzera. Oso ederki, oso kanto polita da. Zabalera Anderrek. Ederki, oso bikain. Bidanikoak. Moztu Aldabek. Ezkerrez Elolak. Aldabek. Elolak biparetak utxe ginez eta tanto. Utxe ginez tanto. Iru eta bat. Iru eta bat. Ez dakit barkamena eskatu duen ez duen, baina beretza da tanto hori. Naiz eta huts handi samarra eginta, lortu, bera da sakea egita. Hemetxe, bere zapatileak, zapatila sola lehortu nahian, hortxe. Joseba Aldabe zake eramaten, eramateko, baina muduak hartu du, atzera Elolak, hortikoleaz, baina gora joan da, bai gora joan da, en momentu honetan gorriek, lau urdinek bat. Bueno, beste tanto bat jokatzen. Elolak. Elolak ezki orain. Atzer Aldabek. Sarasak garrian txean ekarri. Gozatu gabe. Anderrek atzera. Joseba Sarasak atzera. Anderre Zabalera. Elolak ekarri. Joseba Aldabek gozatu behar zuen hori. Eta ez du lortu zeure zen nahi zuena. Atzerariek horren, jokuan. Iese indio Aldaberi. Oso ondo indersuko dagoa Elolak, bezuetan indersuko dago bere. Ekarri Aldabek, Sarasak atzera gota nahi izan du Zabaletik Aldabek ekarri. Atzera Elolak, berriz ere pelota zaila ekarri igantzikoak, Zabalean utzi du Elolak, aurrian erabakateatu gaitza hiru pelotariak, atzera muruak, ekarri Sarasak, gozatu gabe muruak, hau oso ona izan diteke, ekarri alaere muruak, Elola dominatzaile, ezkerrez, ezkerrera, erdian beraren zat, orain oso Zabalera muruak, eta bi eta bostekoa, markatu bi eta laukoa, markagailuan. Tanto gogorra izan da, eta atxedena eskatu dute urdinek. Euren artean hitzein nahi dute seguru asko, Aldabek eta muruak, eta ura edan ere bai, Elolak eta Sarasak. Bi eta lau.
Bueno, partidua dago. Eta gauz politiak ikusten ari gira, azkeneko tantu hau, jendeak gogot itxalotu du. Saiatu ere, gogotik saiatu direlako. Bueno, oraintxe bertan, Mexikotik agurra biali digute, ea jartzen zuen, da Braulio Hernández Espinosak bialtzen digu. Buenas tardes, saludos de Tlalmalco de Velázquez, Estado de México, Braulio E.H.E. Braulio Hernández Espinosa. Berarentzat agur bat hemen antiguotik. Bueno, ba, streaming sistema honek eta YouTubez jardun beharrak horrelako post txikia baditu eta ikusi duzue Mexikon ere baditugula ikusleak. Ez dira asko, baina, bueno, ikusle eta entzune filak bera hientze beraz gure agurra. Tanto berriak jokatzen ari dira eta muruari gora joan zaio gorriek bost urdinek bi momentu honetan. Bai, jendea sartu egiten zaigu eta euskara zergatik egiten dugun galdetuz eta kontuak eskatuz eta beste gauza okerrakoak ere esanez, baina, bueno, ba, Mexikoko honek esate baterako posa handia eman digu. Elola ateratzen. Erdira, aldabek ondo erantzun. Oso arro elolak, sarasak orain ezkerrez, aldabek atzera, baina ez du gehi lortu ezkerrez sarasak. Oso ederki aldabek, txokoan muduak, atzera elolak, aldabek, elolak zabalera, muduak ekarri, boleaz, atxera aldabek, boleaz, ikut ezagun, hortxe dago, gotik ari dira jokatzen, eta sarasak, bai, pelota hori, ezkerrez ekarri behartu du, kasu honetan ikantziko Josep aldabek, eta txapagailan elolak, bikain jotakoa, ziztu bizian, joan da pelota hori, zabalera, Sarasak ezagutzen du frontoia, txokoan erolak eta epaileek zalantza izan da, epaileek ez dute aintzakotzat hartu Olaveren eskabidea. Beraz, 6 eta 2 egia da traba izan dela eta baino epaileek ez dute hor behar beste traba ikusi eta gorri intzate mantute. Zabalera elolak, maliziaz. Ekarri aldabek. Hortxe. Sarasak, osta-ostak erri muruak, biparetak elolak, atzera muruak, boleaz sarasak, ezkerrez aldabek, atzetik sarasak, txokoan muruak, Josebak aldabek ezkerrez, usatu gabe. Horren gehiago egin du, sarasaren zapelota ona, eta etzaburukoak atzera. Ekarri aldabek, ezkerrez, larrian txean, sarasak. Zabalera, Maiderrek. Ekarri, sarasak. Biparetak, ez txapara joan zaio. Elolari iru eta sei momentu honetan. Errepikabenan ikusi, bazuen txulua ikusi du, baina zentimetro batzuk esan diote altuxeago behar zela pelota hori. Pelota aldaketa egin nahi du Anderrek, Ander buruak, eta urdinak izango dira sakegile. Hortxe arrasatekoa. Sake egiten. Indartzu elola, oso indartzu. Aldabe, sarasa. Aldabe, atzera, erdi-erdian ola ere. Berdin egiten du sarasak. Aurrelarien, atzelarien arteko jokuetako, oso politiago ere. Joseba aldabek atzera botako du, eta elolak ekarri, zabalera muruak. Ekarri ala ere
Joseba Sarasak, eta oi, ze tanto polita, txalok izango dira behinkoan, atzera Zabalean Anderburuak, ekarri Elolak, oso tanto polita dihoa, bikain, oso polita, beira ze polita, errepika benea. Aurrelarien joku bixia, beira, bidanikoa ze bukera ederra eman dion, txalotzekoa zenbait eta jendea txalotu ere egin du 7:03 momentu honetan eta bai nik uste erosoago dabiltzela joku gehiago eginez ez dute zer argitzen kasu honetan gorriak esango nuke alakoxe errestasun puntu batekin edo ari direla jokatzen eta batez ere tanto egiten askoz gehiago kostatzen zaie askoz gehiago kostatzen zaie murua eta aldaberi. Baina partidak ez dauka inolako aitzakiarik. Atxeena eskatu dute, hemen txe murua, urrengoa aldabe, urrengoa sarasa, eta bilaniko Elola azkenekoa. Hemen txe gaude pelota zaleok, antikoko pelotalekuan. Jendeak gero eta gehiago datorkigu estreminez emandako partidu hauek ikustera. Eskertu egin nahi zaituztegu eta batez ere pilota zaletasuna zabaldu nahi genuke eta horretan alegintzen gara. Bueno, urdinak frontoian ditugu, gorriek lasaiago hartu dute, urtanta bat sarasa sartu eta berehala ekingo diote berrekin diote partidari. Hemen txe bidanikoa. Iñaki ateratzen Elola. Eskubiz aldaben. Sarasak. Gozatuz atzera. Dominatzaile Joseba Sarasa. Beraren txe pelota gara. Orain eskubiz behar beste gozatu. Ala ere pelota zaila, joan zaio aldaberin. Aldabe berriz ere. Ja, sartu egiten zaio, ezin moldaturi dabil, materiale honekin, Zabalera muruak eta tanto, bai, oso tanto polita, 4:07, behar zuen horrelako zerbait muruak, ze saia eta saia, eta zuen tanto larregin lortzen, eta honekin berriz, bere buruarekin ikuste, lasatu bat hartu duela. Hemen txen, arrasatekoa. Zabalera, sarasak, moruak, atzera, desobituan, hoi berburua saltu du, bere burua saltu du moruak, eta 8:04, gorriak aurretik, errepikapen horretik ikusten duzue, oso bere burua saltu du. Emetxe, bilainikoa. Ikus ezagun. Sakea egiten. Ezker palita jo. Muruak ekarri. Zabalera bieniarrak. Txokoan utzi orain. Zabalera eta oi. Ondo ateratzen nari zaizio gaina gauzak. 9:04. Elolak egindako tantorri esker. 9:04 eta kolore gorria hartu du honek ere aurrekoan horrelaxe pasa da eta bigarren honetan ere bai ekarri ozta muruak atzera Elolak aldabek ekarri Elolak atzera ezkeraidez igantzikoak eltzaburukoak atzera boleaz ekarri, Elolaren zat, ez du gozatu, baina atzean ipini bai, berriz ebera da, ezin du asmatu, Zabalera Elolak, Joseba Sarasak atzea, otibolez ekarri, ez du ekarri, bai ekarri egin du, aldabek eta orain Elolak amargarrena, 10:04, eta nik uste
dagoeneko amestu gutxienez amestuko zutela ez urrengoan finalerdietan jokatzea bakarrik, baita finalean egotea ere. Amar eta lau. Hortxe dituzue, Elola eta Sarasa, Aldabe eta Murua, Zintzurra Bostitzen, eta horrela izan da, erabat garbitago, Elola eta Sarasa pasa behar dutela, eta Arerio berriz, tanto gehiago egiten saiatu behar dutela. Hortz, lau pelotariak. Atera zaizkigu. Elola sake egiten. Amar eta lau. Elola Sarasa Murua Aldaberen kontra. Hortxe, bien nikoa. Ezkerrez Aldabek. Gora joango zaioela ere. 11-4. Ez dira partidu txusena egiten ari urdinak gaur. Lehengo astean naiz eta galdu gaur baino gehiago jokatu zuten eta gaur baino nolabait ere etxipen ez dut esango jokua ez zuten hain errez galdu bentsat. Elola, Aldabe. Elola indartzu Zabalera. Ander Muruak ekarri. Zabalera berriz ere Elolak eta amabi eta lau. Indartzu, gorriak. Sarasak aurrekoan egundoko partidua jokatu zuen, eta gaur oso maila honean ari dena bienikoa da. Inakero, hortxe duzu ezak ateratzen. Ederki, Aldabe. Sarasak atzera, oso zaila Aldabe nintzat, baina ekarriko du, eramateko mukoa da, gora jotza jo, lastima, ze eramoteko munduko pelota zen 13-4 gorrientzat. Elola eta Sarasa aurretik. Zan nahi dut, finalari begira, txapelako goa, txapela desioa erakusten ari dirala oso nabarmen, Elola eta Sarasa. Hortz, behainikoa. Zake egiten, Iñaki, motz, ezkero sartuko da, Ander Murua. Atzera ezkarrez, indartzu behanikoa. Gozatu zorain Aldabe. Sarasak ekarri. Aldaberentzat sartu egin zaio eta ez da behar bezala jarri. Bote arraro egin dio orain. Oso indartzu behanikoa. Nik uste bere pelota aurkitu duela eta eroso hori dira jokatzen. Sarasak entzat pelota gozoa. Boleaz goitik orain ere. Amal lau eta lau, eta alperri da horru, maiu eta marru egitea eta errintzi egitea. Pelota bere lekura joaten espadea, kasu honetan kuadro gris egiten sartzen espada, alperri da. Erola sake egiten, amal lau eta lau. Motz, eskubiz, baina oso gora amabost eta lau. Zaila dago, ez dago men ikusle gainazerik, oso zaila dago partidak buelta matea. Elolak, ezkerrez Aldabek. Elolak, ezkerrez. Ezkerrez Muruak ere. Eskubiz Zabalera, Sarasak, Maiderrek ekarri, Anderrek ekarri, atzera Elolak, Anderrek osta-osta garrian txean, Jolasean dabil, bianikoa, errepikapenak erakutsiko digu, 16-4 nola jokatzen ari den, beira zebolita izan den hori, txalotzekoa, 16-4, berriz ere bera sakea egiten, hortxe, sasoiko dago, eta poliki, bere heldutasunera ailegatzen. Atzera Sarasuak, Sarasak. Aldabek ekarri, zigortu Elolak, atzera kasu honetan Sarasak, Aldabek ekarri,
Elorlaren zaprotagozua, atzera errebotea jo, eta atzera ingo da, eta Anderrek eramaterik ez, hori eramatekoa zan, hori eramatekoa zan. Amazazpi eta lau, baina ez dakit pelotaren ibiliari neurria ondo hartu dion ala ez, baina eramatekoa zen hori. Ze hor txokoan geratzen da pelotari hori zaila da, baina etorri zaioan bezala ezkerrarekin, hori eraman behar da, Antiguako pelotalekonta. Amazazpi eta lau. Atzera zara zara, erdi erdi. Bi paretak egin ez, handerdi, ies egin da. Aldabek ezkerra, zara zara. Aldabek. Zara zara. Handerdi. Erola emozio, ezkerrez, aldabek. Zabalera joan da, zabalera joan da. Zabalera joan da, bost eta amazazpi, bost eta amazazpi. Gehiago jokatu beharratako, der, honen zaitugu, baina gehiago jokatu beharratako, Arerio ben kontra, Elola Sarasa bikote haundia da, bikote haundia da, eta gehiago jokatu beharratako, hauen lepoa makurtu nahi baldin bada. Bekoa eta burua. Bost eta mazazpi. Edaten hau pelotariak, Arrasate, Igantzi, Eltzaburu eta Biani. Hemen bi Gipuzkoar, Murua eta Elola, eta bi Nafarroatik etorritako Sarasa eta Aldabe. Polita da hori ere. Pelotariak nahastuan ikustea. Nahastuan esan nuke kombinazio dena begia, pikote eta nahastu egin guztia. Hortxe ere laguntzaile eta adizki dizarrak ere bai. Peñagarri Kano eta Jose Antonio Garmendia Kirkil eta hortxe ikusi dituko fin-fin partiduari begira. Eta Ander Murua esake ateratzen. Ezker paleta jo, ezker esarteko da, Sarasa. Aldabe. Sarasa. Gozatuz. Ahatzetik aldabe. Baita, ederki, ezkero esarteko da tzaburikoa. Ander Muruak moztu, Elolak indartsu batzera, ezkero esaldabe, Sarasak ahatzera dominatuz, aldabe larri jantzian pelota hori ekarri, gauza bera gertatu zaio Sarasari, aldabeko orain bai, gozatu du, eta atzeatzetik Sarasak ekarri. Muruak, ahatzera gara izaren. Sarasak ezkerreti, ezkerrez, horren zabalea, eta ezin dugu, emezortzi eta bost partidu da momentu enten, eta honek itxure guztien eta bera eman beharrekoak eman ditu, eta ez da guinolako zalantzarik, Elola eta Sarasan ikusiko ditugu, Elolak luze egin du eta 6 eta 18 momentu honetan. Pelota aukera egin behar du berriz ere Anderrek. Eta ea, gutxienez, hamar madira joan behar dago. Elola, zabalera muruak, aldabek ezkerrez erdian, Joseba Sarasak, Joseba Aldabek, atzera gozatuz, ezkerrez Sarasak aizu erdia, eta Muruak oso bolita. Oso, beira, hortxe duzu errepikatu da, beira, ezkerra zinen dut ere, santuko duen, beira, hortxe, erdian arrabatu, eta zazpi eta emezortzikoa lortu du, oso bolita, Arrasateko esak egiten. Zabalera. Erdira. Sarasak onderantzun. Zabalera Anderrek. Mugitu egin nahi du Elola. Aldaberentzat. Aldabek atzera. Ezkerrez Sarasa. Oso ondo. Aldabe. Sarasa. Zapagainera joan zaio. Muruek atzera. Lauterdian ezkerrez Sarasak.
Ander, Sarasagatzera, txokoan Muruak, eta Elolak, emeretzigarena ikusi egindu beira bera, eh? Errepika bera. Elolak ikusi egindu hori, baita bere kontrario zer egin behartzen ere bai, eta bikain bukatu du tantoa. Emeretzi, gorriek emeretzi, Sarasak eta Elolak eta Sarasak emeretzi, eta Arerioak oraindik zazpigarren tantoan daude. Elola sake egiten. Most. Zabalera joango da, ez ondo sartu du aldatak ezkenean, sake bitena zan. Zoro samarra jokua aurrean, alda berentzat. Ondo, atzeratuz, errebotetik ekarriko du, ez ekartzerik izan. Zortzi eta emeretzi, aldabe jontako pelota hori ez du Sarasak ikartzerik izan. Ikuste, lasaitu ere pixka bat egingo zirela gorriak, markailuan aldea nabarmena baita, eta handezak egiten, Zabalera, ez egiten duen Sarasak, ekarri, gertu ekarri gainera, Zabalera berriz ere muruak, eta ozta ekarri Elolak, eta utz eginez aldabek, ala ere sartu egin da Elola, eta orain atzelarien jokua. Sarasak, aldabek, aldabek berriz ere txapainan bitain oztuz, Elolak ekarri, Zabalera muruak, Sarasak ederki korritu du Zabaleko hori, atzera Maiderrek, eta pelota bikaina aldaberentzat. Aldabek atzea, Elolak eramango te du. Zugorrizko eskumutorek indarra da hori, pelota hori eramateko bai. Eta oi! Zet, aspaldian ikusi duen tanto egin politena hemen. Bidanikoarentzat txaloak. Oso polita, bira, zer egin duen Sarasak. Polita. Sarasak animoak eman dizkigo eta txaloak ere bai, da atxegena eskatu dute, eta oso tanto polita, bidainikoak lortu duen hori polita, eta, bueno, erabaki horra ez, 28an baitako markagailua, baina ez dago tanto batek amaiera ederrago izaterik. Ez dakit errepikapena posible dan, ez zaigu posible, baina ikusteko moduko errepikapena zen hori, 28, jendeak alde guztietatik ari zaizkigu gauza zabaltzen. Braulioak Mexikotik erantzun digu, aquí jugamos frontón con pelota dura, el bote es más rápido, el peso es libre, 110 a 130 gramos, nos ponemos guantes de cuero, algunos tacos, bai, oiek Braulio Hernández Espinosak Mexikotik oraintxe bertan bihali digu, berriro ere agurra berarentzat. Aupa Mexiko! Bueno, Elola sake egiten. Hortxe, muruak, moztu Elolak. Sarasak atzera, alda berentzat pelota, ez da erreza. Ondo sartu eta goi-goitik arro-arro ekarri. Ander ekatzera, Sarasak utz egiten du. Bederatzi eta hogei momentu honetan. Bueno, partidua, bueno, goz politak ikusten ari gara. Honi ere lotura falta izan zaio eta denbora guztian, nolabait ere tensio pixka bat, ba, behar genuen ez du hori eskaini, eta ai, orain berriz Anderrek 21. Sakez eman die, sakez falta egin da, eman die, eta lastima zan, eta Elolak bere azken sakea egiten. Ekarri aldabek, txokoan Elolak, biparetak aldabek, aurrian dago orain jokua, hortxe dago Sarasak eta Sarasari, denak adornatu dute, nahi dute meneuren burua,
eta beti ez dago asmatzerik, 10 eta 21. Joseba Sarasaltxalo nahi zituen, tanto eginez, baino ez tanto eta kasu honetan ez txalo, baino lasaitasun oso sar dezakete partitua 10 eta 21. Elola. Anderrek Zabalera. Elola goleaz. Atzera aldabe. Boleaz, Sarasak, Zabalera, Maiderrek, Anderrek, Maiderrek. Joseba oso politia kaso hontan aldabek, 11 eta 21. Sartu da Sarasa, baina ez du eramaterik izan, kainan nik uste ipur masalian edo min hartu duela, eta ez edo esanko errenka handia egiten duenik, baina min hartu duela begie biztakoa da. Ander mundu ezak egiten. Eta, tant, 12 eta 21. Lotxak, markailu horrekin, nik uste usatzeko moduan daudela urdinak, ea zenbat egiten dituzen. Hori da, zalantzarik gabe, euren erronka momentu honetan. Hortxe, Ander Murua. Boleaz Elorak, Iparetak arrasatekoak, larri xamar sartu da Ipareta politiak berizia aldabe, eta nik uste jolasean ari direla lasaitasun osoz lau peloteriak, Anderrentzat. Atzera, ezkerri sartuko da Sarasa, ekarri, Anderrek azar egiten duen, aldaberentzat atzera, eta osta karri Sarasak, berriz ere aldaberentzat, aldabe moztu, baina luze, eta guen bera ez du. Eta Elolaren zatuan protagozoa, atzera oso indartzu, rebotea jo, eraman beharrekoa da hori, oso ondo eraman aldabek, atzera berriz ere Elolak, tanto bolita dijo hau, eta oso tanto bolita Elolak. Oso tanto bolita, 22 eta 12. 22 eta 12, markagailuan alde handia, baina tanto gustagarriak eta tanto txalogarriak ikusi ditugu, eta, bueno, zer esango dugu, ba, gauzak argi eta garbi geratu direla, Elolak eta Sarasak gauzak ondo egin dituzte, eta urrengo txandan ikusiko ditugu. Une batez, atxeden hartuko dugu, eta ea norbait elkarrizketatzeko modua egiten dugun, alizean ez gero, Joseba Sarasa egingo genuke. Aurrekoan, Iñaki Elola ingenuen, eta gaur Sarasa irabazlearekin. Hortxe daude, Pensakor, Aldabe eta Ander Murua, Arrasatetik etorritako jendeak animatu ere egiten du Ander, baina ez dago inolako zalantzarik gabe. Gaur galdu egin dute, bi galdu dituzte, eta ez dago zer eginik. 22 eta 12, izan bezala Elola eta Sarasaren alde. Gorria genituen hauek, eta Murua eta Aldabe 12an geratu zaizkigu. Jende multzo polita, legeak agintzen duena etorri zaigu gaur ere Antigura, eta oraintxe ari zaizkigu rolapa jartzen, guri laguntzailearen aipamena eginez, Ogiberriren aipamena eginez besteak beste, atzeen tartetxo batekin, eta ea Joseba Sarasa elkarrizketatzeko modua izaten dudan. Eten txiki-txiki bat, eta laizter arte beraz.
Bai, arestian agindu bezala, gaurko irabazleetako batekin. Joseba Sarasa, bi eta bi. Bueno, bai, azkenean irabaztea beti morala ematen du eta garrantzitsua da, ez? Gaur partidua zaila genukan, zeren hori tantokin beharra dukan, hori da irabaztea, iaia. Eta irabaztea lortu dugu eta oso pozik garaipenarekin. Oso maila horrean zabiltzete biok. Bai, bueno, lehenko partidan ustore bilgien biok, baina gaur Iñaki kriston parte egin du, nik nahiko txukun jokatut, baina Iñaki egin duen partidua izugarri izan da bai gaurkoa. Eltzaburun hasi aldira txapelarekin kontatzen, Eltzaburun? Bueno, hain dikan, ez dakit, baina, bueno, oraintxe sinifinaletan gaude, eta, bueno, partidu batera gaude, eta, bueno, ea lortzen dugun finalistea, eta ea txapela Eltzaburua ematen dugun. Bueno, zenbat urte dauzkezuzuk? Nik hogeita lau. Orduan, aurten despedidame. Bai, gau azkenek urtea da, eta ea zapore gozo batekin bukatzen duan, hemengo txapelketa. Torri rona bezala, belarria moztuta. Bai, nahiko nuke, bai, belarria eta guztana moztea, baina, bueno, a ber, sentsazionekin bukatzen dugun, eta hori oso guztara ben fronte honetan beti pozik eta zuneko gaztera, eta oso pozik, bai. Zer mozik ikusten duzu zer eguruan? Bueno, ba, lehenko partia maukan de beldurra pixkoa zeren ez dut asko entrenatu konfinamentuan, eta maukan beldur hori, baina uste baino beto agertu dezkantzan, eta sentsazio honekin noa, eta egunetik egunera sentsazio hobekin, etxera. Etxera ondo joateko moduan zaude, bi jokatu, bi irabazle, lasai joateko moduan. Bai, bai, ezin da gehiago eskatu, oso pozik. Eskarrik asko Joseba Sarasa, eta gure aldetik besterik ez. Bi partidu polit ez dut esango, baina gauza politak eman dituena bai ikusi ditugula gaur Antigoko pelotaleku honetan. Bihar ere, arratsaldeko zazpirak inguru hortan, bihar ere mintxe izango gaituzue, eta bihar ere seguro kontakizun ona izango dugula. Bien bitartean ondo izan, nahi duzuen arte.